Ez digutela entzuten, baina hori gezurra da, entzuten gaituzte, baietz. Bai, jakina baietz. Baietzen dioker, mesedez, entzuten gaituzuela. Baietz, esan baietz, mesedez hemen txatean. Bai. Ba, esaten ere ginena, hau da, entzun ez gaituzuen ontzat. Da, bueno, kontraesanak abestia entzuten ere ginena, dupla taldearen kontraesanak abestia, eta, oso aproposa dela. Guretzat, ez da? Guretzat, bai. Ze nahiko kontraesankorra da. Bigarren kafea izena duen saio bateko aurkezleek kaferik ez hartzea? Hori. Baina maite dugu kafe hartzen duen jendea, hori beti esaten dugu. Bai. A ber, egia esan, bada, ez, kontraesankorra, bada pixat nahiko paradoxikoa. Michael Jordan izena eduki eta saskibaloian ez ibiltza bezala. Bai. Nola etzara, kirolaria izango, izen horrekin. Badaude kasuak aizu. Gaurko egunez, jaio zen Michael B. Jordan. Eta ez da saskibaloi jokalaria. Ez, aktorea da. 1987ko otsaiaren 9an jaio zen Michael Bakari Jordan. Creed eta Black Panther pelikuletan agertzeagatik ezaguna da. Nahiko paradisikoa izango litzateke baita ere gisasola abizen eduki eta herrikiroletan ez aritzea, bereziki Maiabian jaioa bazara. Gaurko egunez jaio zen Jon Gisasola Zenika Zelaia. Zelai, 5. 1989an. Familiatik datorkio herri kiroletarako zaletasuna. Aita, Jose Antonio Gisasola, Zelai lehenengoa du. Bere arreba Karmele Gisasola Zenika Zelaia. Zelai 3. da. Hori da hori Euskal Herriko saga ospetsua. Jose Antonio da gure epakirri eta Jon gure epakirrin. Eta zergatik dio da gaurko egunez jaio zelako Kiko Rivera pakirrin, eta normalean aipatu ere ez genuke egingo, baina atzo Tolosan txupinazoan bere abesti bat jarri zuten, eta noski, gu dantzan hasi ginen. La reina de la calle, con nadie se compara, es una criminal, carita buena pero mala. La reina de la calle, con nadie se compara. Dale mambo, lo hacemos fácil, lo hacemos easy, tú y yo lo hacemos fácil. Lo hacemos easy, lo hacemos fácil. Lo hacemos easy, tú y yo lo hacemos fácil. Tú y yo la disco bailando un ritmo pegado. Llueven botellas sonando una de rap. Hori ere bada kontraesana, Abestia gustatu ez, baina ederki dantzan aritzea juergan jartzen dizuten bakoitzean. Zenbatetan. Bakizu zer den paradoxikoa baita ere. Pelikula baterako castinga egitea, zuzendariak zu ez aukeratzea, eta gero zu hain famatua egitea, pelikula horren beraren berrargitaratzean zure castingeko bideoa gehitzea. Baina hori gertatu zitzaion Mia Farrow aktoreari The Sound of Music pelikulan. Castinga egin zuen, eta ez zuten hartu, baina pelikularen 40. urteurrena ospatzeko, edizio berezi bat argitaratu zuten, eta Mia Farrowen castingeko bideoa gehitu zioten. Ordurako Farrow oso ospetsua baitzen. Ze lotxaga, Lotxagarriak, bai. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into springs. These are a few of my favorite things. Eta zergatik aipatu duguna, gaurko egunez jaiozelako Mia Farrow 1945. Roman Polanskiren Rosemary's Baby edo La Semilla del Diablo pelikulan egindako lanarengatik BAFTA eta Aurrezko Globoetarako izendapenak lortu zituen. Gerora, Peter Pan, The Great Gatsby edo Death on the Nile pelikuletan agertu da. Azkenaldian Netflixeko The Watcher telesailan ikusi ahal izan dugu. Egia esan, ibilbide luzeko aktorea da Farrow. Eta hala ere, begira, hemen beste paradoxa bat. Askorentzat ezagunagoa da bere harreman sentimentalengatik. Frank Sinatra eta Woody Allenekin ezkonduta egon baitzen. Start spreading the news. You're leaving today.
Tell him, Frank. I want to be a part of it. New York, New York. Your vagabond shoes, they are longing to stray and step around. Bueno, eta paradoxekin jarraitzeko edo kolmoarekin jarraitzeko, gizu zer, Zer? hori izango litzatekela italiarra izan eta pizza ez gustatzea. Bai. Bereziki gaur, otsailaren 9 izan ere, gaur pizzaren mundu eguna da. 2017an UNESCOk pizza gizateriaren ondare inmaterial izendatu zuen. Arabiar kaligrafia, tangoa, Japoniako no antzerkia, mariatxiak edo Barrankillako inauteriak bezala. Ara, bueltatu gara inautiritara nahi gabe. Ezin diozu ies egin oiana. Tolosatik egiten diogu dugu saioa. Pizzaz ari ginen, Vale. Esan bezala gaur, pizzaren mundu eguna da. Eta hori ere ospatu egin barko da. Badakizu lehenengo pizzeria Napolin irekizutela? Jo, joango nuke pizza, Nik ere bai. Give me some pizza man. Give me some, give me some pizza man. Give me some pizza. Oh. Give me some pizza man. Esan dut gustora jango nukela pizza zati bat horren, baina egia esan ez, Ze gaur ostiral mea da, eta gaur flako egon behar dugu. Bai. Baina egunaren izenak ez du zerikusirik argal edo lodi egotearekin, Alare bai, gaur ostiral mea da, eta agian, irratsaioa egiten dugun bitartean, txarangaren bat edo pasako da gure estudiotik, ez da Bai, Tolosan bai gaude, eta Tolosan inauteriak dira. Atzo lehertu zen festa txupinazoarekin, eta gaur hemen kafe kontsumoa izugarri hasiko da. Gaur, Tolosar batzuk, denak ez, baina batzuk, ajea daukate. Baguk nekeari ies egingo diogu gure gonbidatu zoragarriekin. Marcos Tedinekin hitz egingo dugu gaur, Argentinara begira jarriko gara berarekin. Eta Jon Ander Urrestik eukaliptus lanari buruz hitz egingo digu, baina baita beste egin bat konturi buruz, ere? Eta Idoia Xarma etorriko da. Badakizue gure erizaina eta sexologian adituak zenbat gauza interesgarri kontatzen dizkigun, eta gainera aspaldian ez dugu gurean izan beraz, gaurkoan bai. Bai, etorri gurekin eguna pasatzera, ze gauza bat kontatuko dizut, gaurko saioa oso interesgarri izango da. Oso. Hori bai, 12etan gure lankidei paso eman eta bagoaz korrika festara berriro. Jakina, baina Goiuri, zuk ez duzu esan oso nekatua zeundela? Baina pasa zait! Ja. Bai, pasa zait gure sarrera dotore honekin eta abesti hauekin, beraz, entzule, etorri gurekin bigarren kafe hartzera. Otsaiak 9 ditu, eta gaur, ostirala da. Zuekin, Oiana, ajerik gabe, Gembe! Aio! Eta zuekin, Goiuri ezeiza aje arandia.
Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, nork erakutsi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri den bezala, hitzez ere. Ongi etorri bigarren kafera gaur, kafeina dosi ekstrak beharko ditugu, nekatuta gaude, atzo festan ibili ginen, zuekin egon ginen festan, txupinazoa zuzenean eskaini genizuelako, ibilizelako gure lankide Inigo Asensio Elurbide mikro hartuta Tolosako kaleetatik, eta esan bezala txaranga baten atzean galdu genuen, eta ez dakigu non dagoen. Pentsatzen dugu ondo egongo dela, beraz, ez kezkatu. Gu oso ondo gaude, esan bezala buruzburukoan momentuz, baina txatean jendea daukagu hemen, Bigarren kafe honetan, 10 eta 17 diren honetan, bigarren kafearen 721 saioan, oso ondo inguratuta gaude. Indiokerrek esan digu, sintoniaren koreografia ez dakit, baina lehenagoko dantzak, bueno, 15 bat merezi dutela. Zein deuren? Kiko Rivera dantzatu du. Ja, justu. Pixka tristea da, esan, gure eguneroko sintoniarekin koreografia hain ondo ez menderatzea, baina Kiko Riverarekin dotore. Agian esan zenun zuk, ez, aldatu inbar genula koreografia, agian beste zerbait sartu behar diogu, edo musikari ere, ez? Bai, bueno, baina badazpada ez dugu Kiko Rivera gehiago jarriko. Ez. Hobeto Neomak. Zelako aurrena, dena, pena, dena, pena dena da dena izan nahi eta isiltzen zenuela dena. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, hitza da baldintza, ai, harreman batean, ez duzure guri nire bidea. Eta zeita zure maite duta, Oiana? Jo, maite dut batekin etorri naiz, baina esan behar dut maite dudala izugarri Neomak taldea. Zoragarriak dira, zoragarriak dira. Bai, eta kriston energia ematen didatela beti, goizetan ohitura dut, Neomak eta zetak ere jartzen dut izan, baina horxe biak nastu egiten ditut, baina bai, indarra eta hola bizipoxa ematen didate. Nik ondo abestuko banu. Ondo dantzatuko banu. Bai. Erritmoa mantentzen ikasiko banu. Txaloak egiten ikasiko banu. Noizait, gustatuko litzaiake holtza gainean neomatar bat izatea. Goiuri, bidaliko dugu hemeniko lamezu bat, noizbait behar baduten norbait gu jungo gerala atzean hor zeo zeitea. Oiana, ez? Zer egin behar duzu astelenean? Bueno, lan egin behar duzu? Baina zergatik? Pentsatu dudarako, agian neomatarrez mozorrotu behar dugula. Eta kalera atera abestera. Begira, holtzan beharrean kalean ere ingo genuke, beharki gaina. Bai. Bueno, nik Tolosan ikusi ditut holtza batzuk prest daudela, bastakit, gozategirentzat edo eiderrentzat, baina... Guretzat ere, ez? Guigoko geha horra. Guigoko geha. Gusta ingo nuke, Aizu, ez da ideia txarra, Pentsatu eman hor, txak. Bueno, eta bidea batez proposamena entzulentzako. Agian norbait zeuen pentsatuaz, ez dakit ze mozorro erabiliko dudan igande honetan, eta bida, neomatarrak oso... Aproposak. Mozorro politia da. He was warm, he came around like he was dignified. He showed me what it was to cry. Well, you couldn't be that man I adore. Orduan zure maite duta Neomak? Bai, beste bat ere badut, esango dut. Bota. Bai, bestea zan, eta horrekin entorren akaso. Bira, koreografian ere 13,5 jarri digu. Bueno, jetxin da ego juri pixkat, jetxin da, baina, bueno, saiatu, bai. Bueno, joan den asteburuan, ni Donostiarra naiz askotan esan dutez, eta Donostian kaldereroak ospatu ziren, eta Inudet Hartzaiak igandean, eta nik bietan parte hartu nuen, eta asko maite dut, batetik, ekipo edo zerbaiten parte sentitzea hor talde baten parte sentitzea elkarrekin bai kaldererotan, giro ederrean, eta batez ere igandean Inudet Hartzaietan asko gustatu zitzaidan astelena. Ze igandean, guk ibilbide bat egiten dugu dantzan, 2 ordu terdikoa gutxi gora bera, eta bulebarretik pasatzen gara. Eta bulebarra jendez lepo zegoen ikusten, kriston
poza ematen dit horrek, eta gero igandean pasatzen zarenean hortik zure bizikletarekin eta utxik dagoenean, oso sentsazio berezia da eta oso oroitzapen politiak etortzen dira ez, aurreko egunekoak, eta bueno, maite dut, hori guztia posible egiten duen jendea. Ze azkenean nik parte hartzen dut, baina horren atzetik lana dago, baimen kontuak daude, antolatu egin behar dira entxeguak, entxeguak batzuk ezin izaten dugu guztietara joan, gero arroparen kontu, ez dakiz zer, orduan horren atzean dagoen jende horri guztiari eskerrak eman nahiko nizkioke, ze posible egiten dute beste batzuok disfrutatzea parte hartzen, eta gero ikusleek ere gozatzea beraz, eskerrik asko olakoak antolatzen eta egiten dituzuen guztiei. Nik kontatuko dizuet nire maite duta, eta txatean ere jarri ezakezu, hor ikusten dut Spiderman derrere iritsi dela, kontatu zuen maite dutak txatean, eta elkarbanatuko ditugu. Nik kontatu behar dizuedena, nola ez, inauterik giroan. Baina ondo, karo. Bai, nire maite duta da aurrekoan hemen geundela estudioan, eta bi tolosar ilustre, etorri zirela gure estudiora, arratsaldean, galdetzera ea guk ze iritzi genuen mozorro batzuen inguruan. Aha. Zalantzak zuzkatela, ea egokiak ziren, ea iraingarriak izan zitezkeen, ea umorea egin daiteken gauza batzuekin, beraiek bazeukaten euren iritzia, beraiek pentsatzen zuten agian zurrunegiak garela gaur egun horrekin eta umorea berez gauza ororekin egin daitekela, eta ordut mozorro guztiak onartu beharko genituzkeela, eta horren inguruan hitz egitera etorri ziren gurekin, gu jakin gabe, sartu ziren, eta zantzuten, ea hauek zer dioten. Eta naiz eta berezik nik esango nuke ez nuen bereien iritzia elkarbanatzen, konbertsazio asko gustatu zitzaidan, entzutera etorri zirelako. Ez ziren etorri kexatzera. Ezin dela umorea egin, ez dakitze gauzarekin edo esatera, nire ez zait ondo iruditzen, eta nik edo inposatu bezala. Mozorrotu nahi balin badut, eta aurpegian marrazu nahi balin badut, eta beltzez, edo jatzi balin nahi balin badut, hijito zantzi, edo ez dakit, putetxe bateko gure karroza putetxe bat izan dadila, eta gai asko aipatu genituen, baina entzutera etorri ziren. Eta ez da bidean aritu ginen hemen, eta oso interesgarria izan zen, eta benetan ikusi nituen ikasteko gogoz. Eta benetan etorri ziren galdetzera ez beraien iritzia sendotzeko, baizik eta ikasteko interesarekin, eta oso poliki iruditu zitzean, eta aritu ginen, umorearen norantzkoa, ez askotan aipatzen dela, umorea goraka bai, baina beraka ez, eta horrelakoak, eta benetan ikasteko gogoa duten pertsonak, miresten ditut, oso poliki iruditzen zait, denok daukagu ikasteko, ze agian nik erakutsi diezazuket zerbait feminismoaz, baina niri beste norbaitek erakutsi beharko dit arrazismoaz, edo arrazakeriaz, edo horrelako kontuek, eta denok daukagulako asko ikasteko, eta ikasteko gogo hori edukitza, jarrera hori edukitza, maite dut. Traketzetan mintzatzearen aerez mundokoak nire zuetan niez kondena amaigabea eta hemen dagoenez bere maite duta, galdetu beharko diogu, Marcos Tedin Uribururi. Egunon, Marcos? Egunon, zelan? Ondo, eta zu, aspaldiko? Bai, aspaldiko. Oso ondo, hementxe Bilbon, lanean, berrian, eta posik lanarekin, eta posik bizitzarekin, así que ondo. Jakin dezazun, duela egun batzuk Martxelo Otamendi topatu nuela kaletik, eta galdetu niola, Marcos Tedin Uribururen inguruan, eta Marcos eta zizketan aritu ginela, Belarri
pitatzen bazizuten, gu ginen izketan. Baina zizut kontatuko, zer aipatu genuen, ja. Gure arteko sekretua. Bueno, Marcos, zer maite duzuzuk? Nire maite duta? Bai. Bueno, nik uste dute gauza asko, ez da? Baina gaur eta hemen egonda etxetik hain urrun esango nuke nire maite duta dela zaintzen edo babesten hauen jendea, za? Urrutitik hori, nitaz kezkatzen den jendea, galetzen dian jendea zelan nauen edo, bueno, edo zelan dazen gauzak, orduan hori beti polita da olako maitasun keinoak jasotzea, orduan hori izango da nire maite duta gaur. Babesten eta zaintzen nauen jendea. Ba, horrela, gure maite dutak zuekin elkarbanatuta, ja bai oso pres gaude saioari ofizialki hasiera eman eta gai interesgarriez hitz egiteko. Ez, Joan, Urte. Keep calm and bigarren kafea. Yo que nací con mi idea, yo que nací sin poder, yo que luché por la vida. Ba, gizue Marcosekin, beti ez, baina 180 batean Argentinaz aritzen garela, eta gaur hori izango dugula izpide, baino gaurko gaia guztiz zeharkatuko duela musikak okerrezanago, ez da, Marcos? Bai, hori da. Eta gaurko egoera kontuan hartuta, bueno, ikusot gaurko izpidea hori izango da protesta kanta, ez? Zelan egiten daue protesta egiteko kantaren bidez. Eta orduan nik uste dute gaurko egoera egokia dela horren inguruan hitz egiteko. Ze protestatzeko arrazoiak badaude, ezta? Kontuan izan da Javier Mileiren figura, Javier Mileiren iritziak, bere pentsakera, bere ideologia, protestatzeko, ez dakit, inoiz baino indar gehiago beharko dugu eta dute Argentinan, ez da, Marcos? Bai, hori da, nik uste dute, beti ongo dira igual, protesta egiteko arrazoiak, nik uste dut beti duten direla, baina ia da gaur baino, lehen baino asko ez gaur, orduan, baina, klaro, kontua da, gobernua hasi berri da, eta oraindik nik uste, ez ogula ikusi olako protesta kantarik handia edo esanguratsua. Hori da nik uste dut, kezkatzen nahuena, nor izango da, no? Nor izango da gobernunen aurka hitz egiten duena, edo, bueno, bai, azkenian gaurko artistak, batez gaur modan dauzen erritmoetan, claro, aipatzen dituzten gaiak ez dira oso mamitsuak. Bai. Orduan, hori da nire kezkaz, norra gertuko da, gobernu honen aurka egiteko. Bueno, nik uste dut hori orokorrean musikan azkeneko urteetan asko aipatu den zerbait dela, ez? Ja musika ez dela hain politikoa. Eta egia esan, esaldi horrek niri ere zalantzak sortzen dizkit, ze aipatzen dugu baita ere askotan pertsonala politikoa dela, eta orduan abesten baldin baduzu, ez dakit, Neomakek zaintza sistemari buruz abesten duenean, edo zaintzen inguruan, agian politikaz abesten ari da, edo ez dakit, aipatzen, ez dakit, Iker Laurobaren hile urdinak, uste dut zartzaroaz hitz egiten du, eta agian hori ez da politika, baina
bada modu batean politika egiteko modu bat, agian bai galdu dela esplizituki politika ez dakit aipatzea gobernu buruak, gerrak, egoera beste mota bateko egoera sozialak, agian hori bai galdu egin dela, eta hori nik uste dut herrialde guztietan gertatzen dela, eta hizkuntza guztietan gertatzen dela. Baina ematen direla kasuak, eta sortzen direla noiz behinka horrelako abestiak. Badakit, Marcos, duela hilabete batzuk, emakume talde batek, ez dakit izango zen, azaroaren 25-aren harira, kalera atera eta besten zutela Mileiren aurkako kanturen bat, horrela ez, feminismotik. Beraz, mugimendua berez badago, ez da? Bai, a ber, badago eta beti ongo da, hori, nik uste argi dagoela, baina izan behar da pultxo bat popularrago, esate baterako, herrikoiago. Hau da, ikusten badu Argentinako historia eta bertan egon diren protesta kantak, orain dela egun urte hasi zirenak, eta gaur egun dauzenak, nik uste dut galdu egin duela, bere indarra pultxo bat protesta kantak, eta gaur azkenean gehien entzuten dana, ez zer ikusirik, eta azkenean batek ezin dago horren inguruan kexatu edo jendeak azkenean entzuten du nahi duena, hori ezin da kritikatu, baina egia da nik uste dut musikariak eta musika gero eta urrunago dauzela, gure egoeratik. Hau da, gaur entzuten baldin baduzu Argentinako artistak, eta, klaro, ez da igartzen zer gertatzen ari den Argentinan. Zuk ezin duzu jakin zein den Argentinako egoera musika entzuten baduzu. Baina orain dela, egun urte, orain dela 50 urte, entzuten bat zenuen, Atahualpa Yupanqui edo Charly Garcia, bai, agerian zegoen, ez da, zer gertatzen ari den Argentina. Bai, egia esan, ez dakit Argentinan une honetan zein den abeslari ospetsuena, baina ona Euskal Herrira behintzat iritsi da Emilia argentinarraren abestiak eta iritsi dira, eta atzo adibidez Tolosako inauterietan juergan ere jarri zuten, eta entzuten genuen, eta egia da, Emiliak abesten duela, ez dakit, detrás del humo no se ve, baina horrek ez duela Argentinako egoerari buruz ezer kontatzen, eta uste dut gainera berari elkarrizketa batzuetan galdetu izan diotela, eta beti agertzen da, gainera ez berak ez du zer esaten, baina agertzen da bere managerra edo bere burua agertzen da, eta esaten du, Emiliak ez du honi buruz hitz egingo. Hori ere badak ezkagarria, ez da? Bai. Azkenen, por ejemplo, orain Argentinan egia da bera da ezagunena, esate baterako, Emilia Merrez, badauz beste batzuk, baina gero bestaldean dago Lali Espósito, ezakit hain ezaguna den, baina Argentinan bai behintzat ezaguna da. Eta, klaro, polemika piztu da, ze berak Milei irabazi zuenean, berak mezu bat jarri zuen Twitterren, hori bere kezka azaltzen. Azkenean, klaro, a ber, ezakit, alaitzen bazara Mileiren garaipenean azkenean zuk badeko zure pesateko modua eta Lali Espósito justo guztiz kontrakoa eta bera gobernaren kontra azaldu zen eta bere iritzia plazaratu zuen bere garaian eta gaur egun ere bere iritziak ematen ditu. Eta nik uste hori zoriontzekoa da, eskertzekoa da, artista batek jarraitzaile pio bat dituena bere iritzia ematea, modu osasuntsu batean. Agian zu egon zara bere alde edo bere kontra, baina azkenean berak badeiko bere pentsateko modua. Eta Emilia, elkarrezketa erretan gertatu zena, azuka aipatu duzuna, kezkagarria da, nik uste dut azkenean horrek eratzen duena, hori pentsamendu eza edo... Beraz, orain dagoen egoerarekin jendea ez da usartzen protesta abestiak egitera, baina jendeak protestatzeko pentsatzen dut erabiliko dituela dagoenoko existitzen diren abestiak. Bai, adibidez orain dela gitxi, Larrenga da rock talde bat, eman zuen kontzertu bat Buenos Airesen, eta kuriosoa da, euren abestiak dira danak eskerrakoak edo danak dira
sistemaren kontra, edo danak dira kapitalismoaren kontra, zate baterako, nolabait. Baina, bere abeziren bat, Panic Show, Mileik erabiltzen zuen, bere abezia izango balitz bezala. Horren ez gogoratzen zelan letra, baina itxaiten du lehoi baten inguruan. Milei berez da lehoi bat. Eta karo, azkenean Larrenga taldeak esan zuen, bueno, ez gaude ados berak egiten ari denarekin. Orduan, karo, orain jendeak lotzen du abestia Mileirekin, baina karo. Taldeak ez. Hau da bestia. Panic Show a plena luz del día. Por favor, no huyan de mí. Yo soy el rey de un mundo perdido. Soy el rey, te destrozaré. Todos los cómplices son de mi apetito. No te escapes, ven a mí. Desnúdate, enfrenta mis dientes. Yo soy el rey, el león. Egia esan, letra entzun da, Mileirentzat aproposa da, ez? Imaginatzen dut, bere etxean, bera bakarrik ispiluaren aurrean, esan ez, yo soy el rey, soy el león, hola a todos, ya ha rugido la bestia en medio de la avenida. Bai, guztiz. Guztiz. Baina taldearentzat ze mingarria edo, bueno, ez kontraesan ere, bai, ez zuk sortu dezu hor protesta gisa ez, eta zure ideologiarekin bat ere ados ez dagoen batek erabiltzen du abesti hori, hori gogorra izango da taldearentzat, ez da? Bai, eta nik uste dut hor dagoele koska bat dela, azkenean, Mileik erabiltzen du beti askatasun hitza, libertad, modu oso abstraktu batean, eta haurek ere, azkenean talde honek, Larrengak, deko abesti bat dela hablando de la libertad, baina, klaro, azkenean, biok ematen diote zentzu guztiz ezberdina, konzeptu berari. Orduan, klaro, azkenean, bakoitzak erabil aldau nahi duen moduan, eta nik uste dut Argentinako letrak, orobar edo behintzat rock nazionaleko letrak, normalen izaten dira oso abstraktuak, eta norberak erabil alditu, bueno, nahi duen moduan, baina, klaro, Larrenga benetan ezagutzen duena, badaki zein den euren ideologia, bueno, eta badaki oso kontrakoak direla Milei eta Larrenga, baina, bueno, musika azkenean guztiotzat da, ordan. Gertatu zitzaion, uste dut zetak taldeari, EAJak erabili zuela bere bideo bat egiteko, bideo bat egin zuten eta jarri zioten zetaken abesti bat, eta Peiok isa edo Twitter bidez aipatu zuen inorketziola baimenik eskatu berari abesti hori erabiltzeko, eta hori argitu nahi zuela behintzat, ze egia da, politikari batek erabiltzen baldin badu zure abestia, jendeak pentsatu dezakela, hau hitz eginda dago, baimena eman du talde edo abeslari honek, eta baimena eman balin badu, ziurrenik izango da ideologikoki lerrokatuta doala politikari horrekin, eta tira bai, gertatu daiteke. Ez dakit pixkat zaila izaten da gero hori, ez? Ze abesti aukeratu, ze talde, uste dut Jose Rasenperenak ere esaten zuela, Urkulluk bere gabonetako mezua emateko, berak sortutako piano pieza bat erabiltzen duela, eta jartzen zuen, laugarren urtez, berriz ere. Pieza hau erabili dute, baina niri oraindik ez dit inork ezer eskatu. Bai, politika eta musikaren arteko lotura, hortxe, gauza bereziak. Es sentirme acorralado. Es por no haber. Beraz, Marcos, uste duzu, ez dakit, gogoratzen ditugu Violeta Parra, protestaren abeslari gisa, edo Lluís edo horiek, ez dagola. Gaur egun, hemendik 20 urtetara atzera begiratu eta horrela gogoratuko dugunik? Nik uste dut agertuko direla, bai, ze azkenean jendeak behar du olako iesbide bat, ez da, orduan, eta badauz orain arte, aputxo bat gehiago hitz egin dutenak, badibidez Woz eta Trueno dira bi traperoak, nik uste dute horrek badekiela potentzial hori, eza, herriaren ahotsa izateko. Baina, bueno,
zaila da, eta nik uste dut arazoa da azkenean musika mota, ez da hainbeste artistak edo abeslariak, azkenean gaur egun modan dauen musikak ez du ematen lekurik horrelako gauzaterako. Orduan, nik uste dut agertuko direla, baina ez orain, itxarokarko da nik uste. Horixe galdetu nahi nizun, ez musika estilo aipatu duzu eta justu aipatu dituzu orain bi trap abeslari aipatu dituzu, ezta? Badago joera bat agian trap edo rapean eta horrelakoetan agian protesta abesti gehiago sortzen dira beste estilo eta baino, esango zenukete? Ezakit, por ejemplo, orain zer da Emiliak egiten duena? Zara, reggaeton, a ber, bebai, zaila da zaikatzea, za? Baina, ezakit, trapean bebai batzutan hitz egiten duten gauzak dira oso materialak, normalean dira oso materialak. Baina reggaeton, por ejemplo, adibidez, reggaetonen nik uste dut ez dira lantzuten olakoak. Protesta kantak ez, baina gero trapean nik uste dut bai entzuten direla edo badauzela. Ojalá agertu daitezela. Horita esango zen, nik uste dute horrek azkenean agerian jarriko du herriak pairatzen ari dena, orduan nik uste dute trapak bai ematen duela espazioa, baina ikusiko dugu datozen urteetan. Agian historikoki egia da, rap giroan eta bai gai sozialak edo ageriagoan geratu direla oso kaleko genero bat izan delako, eta reggaetoia ere bada oso kaletik sortua, baina, bueno, agian behar ditugu bi gauzak, agian behar ditugu protesta abestiak errealitatea azaltzeko, eta jendeak uler dezan eta identifikatuta sentitzeko euskarri bat edukitzeko, baina agian behar da baita ere reggaetoi simpleago bat minutu batzuz errealitate hortatik ies egiteko. Bai, baina nik uste hor gertatzen dena da, bai, reggaetoia bai egia da kalean sortu dela, baina nongo kalean. Ez da nongo kalean. Hori arazo, ordan Argentinan reggaetoia da kanpotik ekarritako ritmo bat, eza? Trapa bezaletik nik uste dut da gehien bat plazetan sortu dan ritmo bat. Naiz eta argentinarra ez izatea, azkenean rock ez da argentinarra bez, baina plazetan eta argentinako kaletan sortu zen eta hasi zen. Reggaetoia ez, nik uste reggaetoia da nahiko hori, ritmo kanpotarra, Argentinak ez hori aztarnarik edo ezeko arrastorik ez, da kanpotik ekarritako, eta trapa bezaletik nik uste dut bai, badekola bere zelan da sustraiak kalean, orduan, bueno. Hau da Emilia ezagutzen ez duenarentzat. Sentando, quicando, jogando pra trás. Vai. Esse cabrão ele pede mais. Vai. Sentando, quicando, jogando pra trás. Vai. Detrás del humo no se ve. No se ve. Acerquémonos un poquito que te quiero conocer. Te lo muevo en HD. Egia esan, ez dut Emilia imaginatzen, protesta abestia egiten, beraz, berak jarraitu ezala bere estilo egiten, eta iritsiko dira mezu sakonagoak, eta beste norbait eta beste estilo bat egiten duen norbait protesta abestiak egiteko. Hori da, bebai, aipatu behar da, gozatu behar dugula, batzutan, galtzatu behar dugula, ezertan pentsatu barik, hori egiteko nik uste dute bere musika proposa dela, orduan, bai. Te acercaste y me pediste fuego para encenderte un blon. Ni lo pensé, te lo saqué de la boca, lo prendí y te dije que detrás del humo no se ve. No se ve, acerquémonos un poquito que te quiero conocer. Te lo muevo en HD, un perreo HP. Nik konfiantza handia dut, abeslari, kantautore, argentinar emakumeengan. Ze bereziki gogorrak iruditzen zaizkit Mileik abortoaren aurka dauzkan iritziak, proposatzen dituen kartzela zigorrak, eta uste dut, sortu daitekeela hortik mugimendu bat eta egongo dela momentu honetan emakume argentinarren bat etxean bere gitarrarekin bere haserrealdia
kanta batean islatzen, eta uste dut hortik sortuko direla, feminismo hortatik sortuko direla lehenengo abesti protestak. Adibidez aipatu duzue Lali Esposito nik ez dut ezagutzen. Izan daiteke, hauetako bat, edo bere estilotik asko urrundu beharko luke, edo bere estiloaren barnean esan duzuenez, ez, pixka bat, Mileiren aurkako ideiak edo agertu dituela dagoeneko publikoki. Uste duzu izan daitekela? Edo ez besteren bat egokiago? Bere musikan ez dakite hori plazaratuko duen, baina bera da nahiko figura ezaguna bat Argentinan, ze bera lehen izan zen aktorea, aktorea bai. Eta gaur egun, nahiko ezaguna da, orduan. Naiz eta bere musikan ez egin, berak jarraituko duela plazaratzen bere iritzia, eta zerrea ez da zelanda zabaltzen. Ze azkenean, bera feminismoaren barruan da nahiko ikono handia, orduan hori egingo duela bai ala bai. Baina musikan, zakit, hori gatzagoa da, nik uste. Eta orain ezait burura tortzen emakume bat. Hori egin. Esan ditudan biak motiak dira, baina egongo dira, osea, egia da, eta batez be orain justu azte honetan gertatu denarekin abortuaren gertatuta, nik uste dut laster gertatuko dela. Ze azkenean 2018an abortua legalizatu zenean, feminismoak izan zuen oso garrantzi eta irizmen handia. Eta nik uste dut atzera joaten baldin bagara berriro gertuko dira, berriro gertuko da feminismoa, lehen baino indarra gehiagorekin, zabarik. Orduan, hori gertatzen baldin bada, osea, Mileiren jazarpenak aurrera egiten jarritzen baldin badute, nik uste dute bai ala bai agertuko da neskaren bat bere iritza plazaratzeko, eta bere mezuak nik uste dut hori jarraipen handia izango duela. Markos Tedin Uriburu, eskerrik asko gai hau gurera ekartzagatik. Pixka bat aserren nago ikusten dudalako zure lehiotik eguzkia sartzen dela, eta hemen Tolosan ez dago eguzki izpi bat bera ere, orduan. Bilbera, Juan Marko dugu? Gainera, hizketan ari ginen bitartean, eguzki gerozta gehiago ikusten nuen Markos Tedinen irudian, beraz, zure logela guztiz argitu baino lehen, agur esan behar dizugu. Bestela gehiago aserratuko nahi, Markos. Nik aterako nahi orduan eguzkia gozatzea. Oso ondo. Guk hemen jarraituko dugu orduan, ez, Oiuri? Noski baietz, eta jarraituko dugu, Lali Esposito egipatu dugu, eta Emilia entzun dugunez, Laliren jote dire abestiarekin egingo ditugu horreko minutuak. Eskerrik asko, Markos. Aio. Agur. Tan extraño es, tienes el sabor de lo equivocado. Debe ser que desde hace un mes todo entre los dos se nos ha mezclado. Ya no es como si recién te conociera. Eres fresca y en el viento te haces brisa cuando llegas. Yo te diré lo que podemos hacer. Amémonos escondidas, nena. Estemos donde nadie esté. Hagamos de nuestro amor el secreto más profundo, que lo cante todo el mundo y que ¿Cómo ves lo que nos pasó?
irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will. Lali Espositoren pop urbanotik Carole Kingen giro intimistara joko dugu, gaurko egunez, jaiozelako Carole King, eta ezagutzen duzue askok, denek ez dakit, baino askok ziur baiet, beraz bere You've Got a Friend entzuten dugun bitartean, nere friend oianak, astebururako agenda irakurriko digu, prestatu digu hemen gure egitekoen zerrenda, kulturgozez gaude, beraz, oiana, zer ikusi dezakegu? Aitortu behar dizut, asteburu honetarako ez dagoela proposamen handiegirik areto, eta nik uste dut inauterien olatuak guztia pixka bat itzaltzen duela, baina topatu ditudanak aipatuko ditut, batez ere antzerkia da, dantza ez dut apenas aurkitu, maskaradak eta badaude, hori bai, baina dantza ikuskizun horrela hundirik eta gutxi. Gaur ostiralean, bi antzezlan proposamen ekarri ditut. Alde batetik, kamikaze kolektiboak egindako 3 kortxe, azukre asko eta barandi gehiegi, Getxoko musike barrin egongo da 3 kote hau, arratsaleko 7:00 eta dagoeneko adierazi dute proiektu berri bat dutela, eta kasu honetan, beraiek 3 ez gain, Iraia Elias, Amankai Aztainaga eta Erika Olaizolaz gain, Xanti Agirrezabala ere batuko zaie, eta Renata ikuskizuna sortzen hasiko omen dira, beraz. Hori ere adi jarraituko dugu, eta sortzen denean, seguru hartuko dugula tartea ere laukotarekin hitz egiteko. 3 kortxek bazuen oinarri Bridgerton telesaia, ezta? Hemen aipatu ziguten una etorri zirenean, eta horretaz aritu ginen. Kauso politia izan zen, jende askok gomendatu dit, eta nik oraindik ezin izan dut ikusi. Denboraldi bakar bat ere ez? Ez, 3 kortxe esan dut. Antzezlana. Begira, gaur joan zaitezke, Getxora. Baina ezke inauteriak dira, eta inauteriak. Tolosarra naiz, eta Tolosatik ateratzen banaiz egun hauetan, Tolosar karnetak onduko didate. Bueno, orduan gaur hemen gelitu eta hurrengoan esango dizut eta orduan junin bat. Perfecto, edo bat ematera. Eta gero badaukagu beste proposamen bat, Almazenean Zuhaitz Gurrutxaga eta Iker Galartza, badakigu emanaldi askorekin dabiltzala, eta ordizien izango dira gaur herri antzokian arratsaldeko 8:30. Seguro abesti hau bidaltzen diotela elkarri Zuhaitz Gurrutxagak eta Iker Galartzak dagoeneko, lagunak dira, when you need me, call me, eta... Hor sortu den harremana ez da sendoa izango da. Bai. Batzer gehiago dago larun baterako. Okerrezpanago akaso inauteritan elkarrekin, neriz batematek zehoz esan zian, akaso, baino, abian ez ditugu elkarrekin ikusiko Tolosan. Adi egongo gara. Biharko beste proposamen bat, Zuri antzezlana, Gaizka Txamizo eta Ander Basaldua aktore lanetan dituena, Getxon izango da, baina ez musike barrin. Abian kultur elkarta maizik arratsaleko 7:00. 25 minutuko pieza laburra da, eta espetxean bizi diren egoerak, edo zelda batean, ziega batean, preso batek bizi duen egoera ikusiko dugu. Estena nola karratutxo batean biltzen da dena, eta bertan emozio asko sortzen dira. Eta iganderako?
oso bestelako emozioak sortuko dizkigun proposamena. Magma Mia Endaian izango da arratsaldeko 7 bertan, Bea Egiazabal bere bakarlan honekin sumendia eztanda egiteko edo lertzear dago, eta bere humorearekin proposamen interesgarri bat ekarriko digu. Eta horrez gaina aipatu behar da, helduentzako akaso antzezlan asko ez dagoela, baina asteburu honetan eta datozen asteko lehen egunetan aurrei zuzendutako ikuskizun mordoa dagoela, segurazki inauterien, garai honetan gaudelako, eta beraz animatu, ez dakit, herrietan dauden proposamenak asko inauterietan ere segurazki kalean izango dira, proposamen irekiak, beraz animatu desfile eta dantzaz gain, horrelako gauzatxoak ikustera, eta ez dagoela bakarrik pirritx porrotx eta parimototxe, oso zabala da aurrei eskaintzen zaien aukera, beraz animada dira jendea horrelakoak ikustera. Eta gero, gogorarazi nahi dugu, 4:03 jaialdia martxan jarri dutela, bertan pieza laburrak eskainiko dira, atzo hasi zen jaialdia, otsailaren 8an, baina egun ezberdinetan 8 egunetan hain zuzen ere, antzerki txikia eskainiko da. Antzerki txikia festival handia, hori da jaialdiaren lema, eta Bilboko Udalak eta Euskaltzaindiak antolatzen dute. Beraz, otsailaren 8an atzoia dagoeneko pasada, baina datorren astean 15an, 22an eta 29an, ostegunetan eskainiko dira antzezlan ezberdinak, eta bertan anima zaitezkete, gauza oso interesgarriak daudelako, bonuak ere hartuz gero sarrerak merkeagoak dira, beraz animatu horrelako proposamen berrietara ere. Kanpoan utza egiten du, kanpoan utza egiten du, tan vacío y tan violento, como todo. Hoxe, astebururako proposamena, baino proposamen bat beste hauetaz gain horrela gomendiorik handiena egin behar duguna, dela mozorrotu. Asteburu honetan mozorrotu. Me dices que me vayas, me ves con ropa nueva en el lavabo y ahora escucho blanco yo sola. Que tus huele a ti, miras al agua de aquí, que sin duda merecí. I'm so sorry. Tu licor es enséñale curar. Kanpoan utza egiten du. Konturatzerako eguerdiko ez, goizeko 11ak dira, eta naiz irratiko estudio zentraletara joan beharko dugu, azken ordua ezagutzera Jon Telleria Barrenarekin. Kaixo, Jon, egunon? Kaixo, egunon deizuela eta gure doluminak, Karnaval giroa izango duzen guruan eta hortzadet eta lanean zein. Zeit doluminak eman da, azken ordua gure entzulei, eta azken ordua gaur nekazarien protestak dira, eta zer baino lehen Bizkaia aldera begiratu behar duguen, eta hainbat sindikatuek deituta Bilbo inguruan ere traktoren protesta protagonista delako, gaur hainbat zutabetan abiatu ostean, Bilbo inguruan behar dute, Egoi Belategi lankidea da eurekin. Egoi Belategi, kaixo, egunon? Egunon, Jon, egunon entzule guztiak, Euskal nekazariek promestu zuten euren indarra erakutsiko zutela, eta zindagizuet hala egin dutela. Zer nolako irudia ikusten ari garen oraintxe bertan, ez dakigu 50, 60, 80 bat traktore guztiak Samameseko kanpoaldean. Esan bezala, heldu direla zutabe guztiak, Mungiatik ateratakoak, baita Elorriotik, ala Karrantzatik ateratakoak, eta Bilbon dagoeneko N eta enba sindikatuek deitutako nekazariak. Bide batez, eskerrak egan barko dizkiola, Markel entzuntzari, onaino, ekarri nauela, berari ere eskatu dizkigula zenbait azalpen ematean, galdera bakarren goiot Markeli une honetan. Markel, Bilbon gaude, Samamesen, aurreka gabeko irudia. Bai, egia esan inoiz ez dut ikusi holakorik, eta egia esan irudi polita, hemen guztiok batuta, eta hori, baserritik irira saltoa egin dugu, eta orainean entzuten gaituzten. Badira zenbait alderdik diotena Bilbo izaten dela berritasuna eta tradizioaren arteko nasketa moduko bat, gaur behintzat lehen sektorea honeaino ekarri dituela bere aldarrikapenak, sartu gara, Ibaizabal paretik, Eskuin Ibarretik, orain Samamesen, Jon, eta utziazu aurreratzen, hau ez dela maitzen, hemendik zentrorantz joko dugula, zentrorantz baino
areatzarantz joko dugula oraindik ere, ez dugu oso argi nondik egingo dugun bideo hori, antza denez inauterien ondoriozko zenbait desfilere badaudelako aurrekin, baina nekazariak promestu dute helduko direla helmugara. Eta bertan zer egin, prentsaurrekoaren ostean, zertxobait berandutuko dena, zertxobait beranduago heldu garelako Bizkaiko hiriburura, egingo dutela azoka gardena. Zer da azoka gardena? Horren berri gerosiago emango dizuegu, baina bai aurreratzea daukagula, nolabait ohartarazpena egin nahiko dutela prezio justuen inguruan eta zentzu horretan bildotxak salgai izango dira, Jon. Oso ondo, egoi, jarraituko dugu, ondo segi bideo horretan eta hurrengo albiste emankizunetan ere, zure eskutik jasoko dugu, Bilboko protesta horren berri, gero arte. Hori Bilbon dugun argazkia beraz Egoi Belategi lankideak eman diguna, Iruña inguruan ere protestak nagusi, nekazarien protesta egun berri baten, Iruña erabat kolapsatuta esnatu da, nekazariek euren traktoreak erdiguneko errepideetan aparkatuta utzi bai dituzte gauean, eta ondoren iritsi diren traktoreekin udaltzaingoak Iruñako erdigune guztia itxi behar izan du, une honetan Iruña guztian ere protestak izaten ari dira, eta azken orduko bat ere bai, gai edo eremu honi bintzat loturikoak, Aparrosoko makroetxaldean, delitu zantzuak atzeman dituela epaileak, ingurumen delituengatik eta prozedura judizialarekin jarraitzeko agindu duela sustrai erakuntzak eta Greenpeacek azaldu dute berria eta hurrengo albiste emankizunetan emango dizkizuegu xehetasune gehiago. Errepidei dagokionez, aparteko arazorik ez, protestak diren eremu hauetan kenduta, beraz kasu eman, Bilbon eta Iruña nagusiki ostiral honetako protesta hauei dagokionez. Besterik ez oraingoz, 12 aurrera, eguneratuko dugu informazio guztia. Eskerrik asko, Jon, guk aurrera jarraitu behar dugu, entzuten hasi gara lehen txaranga hotxak eta bagoaz azkar batean urrengo ordua zuekin igarotzera, eta gero saltoka txarangaren atzetik, ze haze giroa dagoen Tolosan, eta gu hemen irratian, guztera egoten gara irratian, baina pena pixka bat ematen du kanpoan ez egoteak ez da hoiana. Baina esan duzun bezala, 12etan hau itxi eta txak hortxe jungo gea. Momentuz triste. Amarrak dira ta mezu batek izozu egin ez da egia. Eta badakizu triste zergatik, Oiana? Zergatik? Idoia xarma datorrelako eta guk momentu batean atera egin behar dugulako. Eta orduan uste dut ez dugula Idoia ikusiko. Bueno, baina agurtuko dugu hemendik, ezta? Bai. Kaixo, Idoia. Esan bezala, Idoia dator eta gu bialdi gaituzte beste zeregin batzuk egitera, irratikoak, irratiko zeregin batzuk, eta orduan ez gara Idoiarekin egongo, baina zuek bai, eta gai oso interesgarriak ekarriko ditu gaurkoan, beraz, entzunadi gure partez, eta gero kontatu, Oianari eta niri Idoiak zer kontatzen duen. Beraz, gozatu Idoia xarmarekin urrengo minutuetan. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun.
tragikoki, bere eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bi behatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Tell me something I need to know, then take my breath and never let it go. If you just let me invade your space, I'll take the pleasure, take it with the pain. And if in the moment I bite my lip, baby, in that moment you know this is something bigger than us and be. Ez dut ondo gogoratzen ze poetari irakurri nion itxarotea bide bat dela. Eta guk bide luzea egin dugu Idoia Xarma itxaroten. Txisteak txiste, urte bete ez da pasa, joan den urtean izan zen hemen azkenekoz, baina joan den urtearen, tira, hilabete zentraletan esango dugu ikusi genuela azkenik, ze denbora luzea joan da bere ikusi gabe. Idoia Xarma egunon eta ongitorri. Egunon, hasinaz pentsetan, baina azaroan egon itzen hemen. Azarua oso dago. Bueno, azaroa da dela bilabete. Bai, distantzia neurtzen bada, norbait faltan botatzen duzun intentsitatearen arabera, oso iraganean etorri zinen. Hori gisa, jopia bat eskertzen da. Da nadala, gisa da, nietako bintzat, oza, dekiro hori da depende zelako pertsonia esaren. Baina badauz pertsona batzuk eurendako urtia beti hasten dela urtarrilakin, eta nietako adibidez beti hasten da iraien. Ez dakitzetela da, betiko kurso hasiera horrekin, edo nire eguna iraien darako, porque narzisismoa behor dau. Baina orduan nik ez dut ikusten orako urrin, aurtengo ikasturtian izan darako. Baina bai, nik faltan bota izan dut bete. De hecho, saiakera pare bat izan du, baina beti besta errexo. Zai izan da. Bai, hori zaminoen, ez da izan errexo ez. Komplikau izan. Nio, kurioso da, ze Goiuri eta bion artean askotan zen, noiz lokalizea eta tal, noiz itortzen dan, ze hola berekin uten gehi guan, total, iritsi zarela, justu Goiuri ez dagoen gara jauetan. Ala da. Nio, laizzer. Bai, baina hori da, oza, ez dago tinako zarantzarik. Igual saio bukatzerako mendabiloz. Tira, Idoia Xarma badator bueltan, Idoia Xarmaren itzulerarekin berarentzat bere background music hortan erabiltzen dugun playlist zoragarri hau, Ariana Granderen Love Me Harderrekin abiatu dugu ere tartea, baina gaurko lehenengo gaiak, sakon, komplexu xamar, edo ez hain hostagarritara garamatza, gaiak badurako bere komplika daiteken gai bat ere badelako, ez? Es que todo no es jauja. No, la vida no es jauja. Dan ezin leki izan graziosu. Ez. Baina, a ver, beste barik, probate de... aipatu bider ditugun. A ver, gauza bat, barkatu. Vale. Izenburuari erreparatuta. A ver, izenburua ez da politxa. Ez, izen dugu hilekoaren aurreko nahasmendu disforikoaz. Bai, entre beste hausa batzun artean. Pixka beldura ematen du. A ber, baina, bai, ez dakit, ez que zupentza normalien olako gauzei izena gizone jartzen dut, eta ez da izetero empatikoa. Ez que kretino batzu, Literal, bai, tal cual. Eta, baitu, horrekin lotuta, hausnarketa txiki batero, eta da, ni konstientenaz, ni adolescentzia ninguen bitxartian, nik ez naun ezagutzen feminismoa como tal, o behintzat, ez naun, ez dakit, gaur egun dauzketen nozino batzuk harremantzerako orduan, eta pareko sexuakin erlazionatzeko modua oso desberdin esan. Eta gisa hori garatzen fangarela, baina, nik uste dut ez, plastikotasun, garunan plastikotasun bat gaukenian, poliki-poliki, moduren batera ero beste,
fateko moldatzen eta balore horreik egunerokotasunera txertatzera fustigau barik hainbeste. Porque fustigau gare. Baina, honi behin ez dakit, ninoko nien 16 urte, nik uren maite noen Edward Cullen, ez dakit. Eta gaur eguneko neskatiek zorionek ez dago esaten hori. Eta adibidez, nire aizpa txikinak oina 18 urte ingo ditxula, eta jo, eunartien urteten dia ausnarketa oso kurioso batzuk, nundien, jolin, eske bertan, gizonezkoek, como kriston retxazua dotze, azkenen eurak eta esjantzitza balore batzutan, superinteresgarreixak dienak, eta esan dut, adolescentzian horretatik transitatzia, ez da izen bian erreixa. Porque de normal, a ver, eurokortzea beti, hau gaizki eso, kretinoa zubaldi masaria, imagino, amasei urtekin. Bai. Eta hor desberdintasuna da hori, ikusten dutela bentzan deskatiak kontzientzia feminista hori garatzen da bitzela, eta mutiak, oin, eta bendala, 15 urte, nik uste antzera, adin hortan. Antzera txu, bai. Bai, zori itxarrezen. Da, a ber, orokortzia ez da ona. Bai, esango nuke, behintzat, kontzientzia duten helduak gertu badituzte, behintzat tarteka konversazio batzuk badaudela. Nik nire jobekin izan ditut, generikuspegitik konversazioak, bere gurasoak ere badituztela, duela 15 urte nirekin inork ez zituen neugitzen. Ez. Eta hori, esan duzun errokin eta ausnarketa hori terjat buru. Bueno, tira, hilekoaren aurreko nahasmenduaren edo hilekoaren aurreko sindromearen inguruan hitz egin behar dugu. Hor, bi pauso desberdinetan gabiltza. Bai, hori da. Eta askotan moduan eta gaixotasunetaz edo sindromietaz barreketan ditzen duen danetan moduan, nik uzot, eroso hau edo behintzat lotura hundixo ditzen bu, kontzeptu honek erdera aipatzen baditzugu, hilekoan aurreko sindromiaz berraitzen gabiltzen bitxarten, igual erraixau eitzen da loturia, gabiz berraitzen sindrome premenstrualaz, edo izango litzakena, SPM, die bere siglak. Eta bestalde hilekoan aurreko nahazte disforikoaz gabitzen nian berraitzen, gabiz berraitzen de trastorno disforiko premenstrual, barkatu. Honen siglak diela, atara, porque berta ez dakik buruz, TDPM, bai, laixo. Beste barik, nik uste dut, kasu honetan, sindrome premenstrual edo, aurreko, hilekoan aurreko sindrome hori, badala purtsuat ezagun hauak kale mailan, bada gauza bat esaten duena, o naizta hilekoan zikluan ezagutzak geixo gutxitxu hau euki, azkenean premenstrualidadea lotuta badauko hilekoan aurreko gure zikloko fase hori moduan, baina behintzat emakume moduen jasten garenok, nik uste dut badala transitatzen duen zeo zer modu harineu baten edo modu esain harineu baten, azkenean ez da inolako nik uste dut durarik, hilekua bera, badala como erronka fisiko eta psikologikoak ekarten ditun prozesu fisiologiko bat geure gorputzian, baina, karo, daukoguen, prozesu honetan enbuten dien aldaketa hormonal danen ondorioz, eta horrek apurat eskuetatik fan baleizke, bordona gertzetan die sintoma eta sindrome honeik. Tonto gisa bat enbuten dugu, baina emakumion 40% afekta baldotzan sindrome mota bat da, eta batez areagotzen da kuriosuki menopasora hurbiltzen hasten garenien. Así que, oker pasetan bozo, baina gerora. Ez da oso elegantia, baina, esan gu ba. Orduan, zetan datza hontan, behitu, hilekoan aurreko egunetan, bada normala, gainbera batzuk edo igartzea edo bakan, flojo sentidutia, hori, bai izen leke apurat prozesuan parte, baina eltzen bada momentuan, sintoma honek, eltzen badie, esgaitzaileak izetera, modu oso bizixan bizi baditzugu, punto hortara heltzia, ez da normala. Eta orduan da, barriketan gabitzenean, eta orduan trastornotaz edo nahasmendutzaz hasten gare berbaitza. Dana dela, zehazte aldera. Zer da sindrome premenstrual edo zer da hilekoan aurreko sindrome hau? Azken baten da, sindrome bat bera da, sintoma pila baten batuketa. Orduan, esan dago da, sintoma pila baten batuketa hori, nun horrek mosteko edo horrek konpontzeko eserritzen despada, sintoma horreik okerrera inleike denporakin, eta garatu gerora aipatu duen trastornoa. Ze sintoma dauz horren barruan?
azalekoak nia agresibidadia gotxeo, lehen esan duen, edo apetak izango litzazkenak bai, kapritxo horrek gozuak ateko, baitxagatza, antsiedadia, larritxasuna, asma bai eukirike, janari atrakoiak emuteko gogua, sexu grinean aldaketak emun ditian, nekia, incluso konfusio punto bat, aurreko gunetako kontzentretako zailtasun horrek agertzea bai, bastakit, incluso gernu zailtasunak, buruko mina, bizkarreko mina, zabaleko mina, edemak, da azkenen likidua pilatzen jakunean gorputzeko talde ezberdinetan, hori dana. Orduan, karo, zaila da berez mugatzia zer dan sindrome premenstruala eta zer ez, eta askotan kontuan eukitza bai, konturatzen bagara, ipatu ditudan sintoma asko bai, egunerokuen daukuen bizitzakin oso harreman handixa daukela. Orduan, seguramente, Euskal Herrixan bizidan emakume batek, edo Egipton bizidan emakume batek, ez dau sindrome premenstrual berdina eukiko. Ez ditxulako, ez dauelako gizarteratuta besta modu berdinean ilekua eukitxe hori, gurien edo beste leku baten. Orduan, da apur bat, fizikoki gartzen dien sintoma batzuk, baina ez, kanpo faktoriek eragin pila bat eukial dauiela. Eta hortara noia oina purtsu bat. Ez zerek eraginlik, o zerek errasten dau benetan sindrome honen agerrera. Gauza askok dauke loturia alimentazioakin eta areagotzen dabien faktorietako bat da, esnekixen kontsumo handixa, bestalde bai kafeina eta gazedari asko kontsumitzia. Orokorrian izaten da, odoleko azukre maila asko eta modu azkarrean areagotzen dabien janarixak. Ez, momentu horretan, insulina asko jariatu bihar esaten du, eta orduan zeluletan edema bat sortzen da, eta horrek malestarra sortu leike. Orduan, odolien horrek zeragileke bai, aldiberian estrogeno maila handixa eukitxiak, ulertuta purtsu bat ziklua zela handoian, zikluan lehengo partian estrogenoak aldendu bieko litzazke, eta progesteronak bigarren zatixan, solapa huitzen badau, edo benetan hormona bakoitzak espadau hartzen bere lekuaz zikluan ziat, areagotu leizke sintoma honek. Bai, esan duten moduan, estrogeno maila altu eukitxea odolian hilekoan aurreko guroneitan, edo progesterona ezizetian nahikua gaitxa, azkenean lotuta doia zen zerak, bale? Eta gero, badauze vitamina eta mineral batzuk bebai sortu aldauienak hauxe, C eta E vitamina, selenio eta magnesio maila bajuak eukitxiak eragin leike sintoma honek barkatu apurtxo bat areagotzia, eta ariketa faltiak bebai. Orduan, orokorrian, kontuen eukitxa bizigarela bizarte baten, egunerokoan superbi hartuta gauzen produktibuak izetera, bizigaren 2000 kilometro orduko abiaturan, normalena da, zoritxarrez, kanpo faktorien eraginez askotan, sintoma honek pairatzia, ez lasaitxua egomiko gitzen, zikluan fase baten, tope gabitzelako. Eta, hau espasan izango nahikua, dau honen zati okerra montiokan. Azken baten, hasieran esan duten moduan, sindrome premenstrualaz barriketan egongo gitzen, beti honek sintomak igerri, baina latabe egunerokoan espagauz ez gaitxuta gure eguneroko jardunak eta aurrera eruateko. Ze pasetan da? Behin ja, ziklo menstrualan fase luteuan, hau da, zikloan bigarren zatixan, behin opulau eta gero izango litzaken zati horretan, muten dien gorputzaldaketa somatiko eta psikikoen areagotze patologiko bat emungo balitz, hau da, izango balitz ja ultra abrumadoria, orduan jasiko gitzen trastorno batez berbaitzen, edo nahazmendu batez, nun dan gaixotasun psikiatriko jasotako, gaizki noten esaldi hori, jasoteko gaixotasun psikiatriko bat, eta diagnostikoa daukona. Da, izango litzakena, hilekoan aurreko sindromien edapen larrixa. Hori ez daitu esponentziauta al 2000 por... hori, beste barik. Orduan, badauz egisa, hau holaxe izeteko, badauz bete biharreko gauza konkretu batzuk. Eta horrein artean da, esateko gure, pairatzen duen hori, hilekoan aurreko naste disforiku edala, pairatzen ditugun sintoma larri honek, hasi bihar die, hilekua etorri baino, 10 zazpi egun bitxarte, eta
behin hilekua pasauta sintoma honek desagertu bieko litzazke. Bai? Osa, izen bida gauza bat, hasiera eta bukaera bat daukona, esateko benetan daukuen hori hilekuekin lotuta dauela, eta ez beste patologia batzuk izen leizkela bai, bale? Orduan, esan moduan, bale? Osa, superroikua da, aldaketa fisiko eta portaera aldaketa harinak eukitxia hilekua euki baino aurreko egunetan, baina, kuriosidadez, trastorno hau, emakume guztixen, 5% eta 8 bitxartien, eukiko da, agertu leike, bale? Osa, bada, nik uste prevalentzia kurioso bat. Kuriosidade moduan bai esango zuet, egoera honen sintomak, ez diela barrixak, bale? Osa, berez jasota da, dala mende batzutatik ezauketan diela, baina aipatu duen aldaera larri hau, ja nahazmendu izango litzakena, trastornoa, azkena markadetatik atzera ondi bakarrik diagnostikatzen da, eta esan duten moduan, bai? Osa, berezko patologia psikiatrikoetat hartzen da, eta tratamentu eskatuko dau, bale? Osa, ez da bakarrik ez, emakumea za, hileko daukozu, eta ondorioz, hori da token da jatzuna, ez ikusten da, benetan dala gauzat aztertu biharrekoa, eta askotan tratau biharrekoa, bale, orduan, beste barik. Ze pasitan da, eta askotan hilekoan asuntuakin eta ziklo menstrualakin loturia dauken gauzek moduan, baldin bagoiaz berbaitxera, saldura honen jatorrexea zein dan, galdera ikur erraldoiak dana moduan, bai, zea eskenean, ez dakit ikerketa kantzadan ez eusen oso, ez da oso garrogun bez, oso emozionauta behintzate guriak dien gauza horrek, behintzat ikertu eta apurate arrazoiak aurkitzera beste barik. Faktore desberdinak planteetan die, bai, izen lizkela galde batetik genetikoa, neurobiologikoak edo endokrinologikoak, berez lotura eukiko leukiedanek, baina, bueno, ez dakizan esan. Klabia edo da, trastorno honek eragin behar dauela ezintasun fisiko eta psikiko bat, harremanetarako arazoak eragiten dauenak, eta gainera azkenengo hau baldintza, ezinbestekua izen bida, hau gaixotasun hau jasoteko. Esan duten moduan, gaixotasun psikiatriko gisa hau jasota, eta hau jasotzen da Ameriketateko Estatu Batuetako psikiatria elkartiak, edo APA litzakenak, jasoten da, berak urtero argitaratzen dauen trastorno mentalen diagnostiko eta liburuan, dala DSM ditzen da, gero DSM Porsche, ez da izan bat, gaur egunia, karreran ikasen eta bere momentuen, ez da izan bagarren izango da. Orduan, horixe, esan dutena, bale? Importantia da, jakitxea, agerketan dien sintoma honek, hilekua etorri baino, esan moduan, bale? 10 edo 7 egun bitxartien hasi, eta gerora hobetu biharko litzazkenak, eta bete bihar die minimo, esango duten lista honetako, 5 sintoma, bale? Esan dakua, izen bihar da, nahazten nabiela, esan dut, 5 sintoma, bai, hori da, minimo izen bihar dienak, eta hori, esan dakua, obera fanbieko litzazkenak, behin hilekua pasauta, hori da. Orduan, batetik agertu bieko litzake, eguneroko jarduerekiko interesa galtzia, oza, apatia total. Neke ultra handi bat, letargia, incluso, ez da bakarren nekia, bebai loguria, egotien bajonauta oso serixo. Apetitu edo antojo aldaketak, oza, bai oso apetitu handi zeukitxera, edo oso gutxi, bai eukigeike hipersomia, oza, loturia apurat letargian asuntuakin, edo insomioa, oza, edo alduin lo ultra pila bat, edo lo bape, baina batez beda hori, sensazio bat, kontroletik kanpo egotian, oza, danak, gainartzen dutzulan sensazio hori, faten dala guztiz eskuetatik. Bebai bularrian sintoma bat, oso ikuen igual izango dala, bularreko mina, baina hori hipersentikortasun hori gartzia behizen leike, buruko minak, artikulazioetan molestiak, baina hori, sintoma honek bebai, sintoma importantienetako bat izan biko litzake, lana, ikasketak, oiko jarduerak edo jarduera sozialak, guztiz bertan bera ustia eragitia. Bale, orduan, baina horixe, horregatik esan ditugun akotatze honek ze sintomak ezin daue ezin bidie honekin lotutakoa. Ezin die izen beste nahazmendu baten okertzia eta ezin die, sintoma honen agertzia ezin jako beste eserrei eragotzi da, en plan. Zerati dauko sintoma honek, beste zer pasatagat? Ez. Bale, orduan ondoro estatu neken nire prozesu fisiologikoen okertze bat dala, eta orduan emunalko gauen diagnostikoa. I want you, the things I wanna do to you.
Diagnostiko izateak, Idoia, zer aldatzen du? Nire ustez behintzat, ez? Batez medikuntza modernuan gara hontan, eta, bueno, ez bakarrik konta, baina nik uste dut izena ez daukon izan da hori, izena ez daukon... izena duen Europa da, ez? Hori gore nagoen esan. Beraz, izena ez duen hori ez da. Ez da, eta zuzoia zenian ez, olako ezin egon handi batekin, malestarre handi bate adieraztera ez, laguntza ez, zuk bi oso azken baten hori ez gertati ez, ez azkenean guretako prozesu fisiologikoa dizenbieko litzakena, ez izetia oztopo bat, hile betero bizi biharrekua, edo 40 eguneko, berdin jat, baina azken nik ustot ez garela, nik ustot orokorrien gizartia ez dela kontziente, benetan, hilekuak gure bizitzetan euki aldauen, ze gure dauen esan, bai onerako, bai txarrerako, ze aldaketa transitatzen ditugun, eta gure eguneroko jardunetan zelako eragina euki aldauen. Horan eltzen bada momentua, nik ez dakitzetela zer gertatze jaten, eta baten batek esan alduz, gertatze jatzuna hau da, izen eta bizenez, berdin jat kasu honetan, sindrome premenstrual, trastorno historiko fermenstrual, endometriosis, eske igual jat, baina metat esatia, hau da gertatze jatena. Eta behin ja izena eukitza normalian bideratzera tratamentura da asko zerrexaua. Eta batez be hori, nik uste dut klabia dela, askotan usten alde batera geraketan dela ez, soromoruen hartzen zaitxuen egoera hori. Nosaten dozu, eske nau zuru, benetan hau sentiuten dut, mesez jarri oso izen bat. Eta izen aukitzeak ere nahi patu duzu, ez? Emakumeen gaitzak ikertzeko interes eta aposto ekonomiko, politiko gutxiago daudela, baina izenik ez duenaren inguruan ikertzea ere ez du inor planteatzen. Beraz, hori izango da bia puntu bat. Bai, eta esaien dutut, eta azkenen ni aipatzen, ekarri ditudan, gaineratu ditudan sindrome honek eta saldora honek, badauk izena. Bakarri da, gero ja egunerokoan txertatu eta gauzia da nik uste da, belain barrenatuta, baten bat, edo kasu honetan, emakume edo, bueno, metzat, hilekoa eukitzen duen pertsona, edo zein pertsona, baldin badoia fakultatibo baten gana, hori ez, horiak kejatzen, dauz bi erantzun bat, normala da, hileko ekitxak minen muten dau, sintoma honitanak ekartzen dau, ezin egon bat sortzen dau, edo egonez bate sortzen dau, hau transitate utxak, edo bestela, asto segura, pilula magikoak errezetatuko dizkizugu. Bueno, bide batez ez die magikoak. Diagnostikotik abiatuta ere literatura zientifikoa kontrastatzeko aukera izango da, medikuak bere espazio edo bere ikerketa esparruko edo bere espezialidadeko beste adituekin ere ikertu, galdetu, hor badago behintzat jakitea, hemen hau eginda eta... Bai, eske da, interes bajartia esken baten ez, eta hortarako hori azuk esan duzuna, eske bibliografia egon inbida horretarako, bestela be azkenean nik enten duten dut, bat galduta sentidutia, ez, emungura erantzun bat pertsona bati eta espadaukotzua baliabiderik benetan hori beso frustranti izen bidatek garritzen dabe bai zeine gure dauen, zeine jartzen dauen interesa zutan hori, zugan barkatu, nik uste hori, ez da dudan jartzen duen zuzera, espalitze egongo benetan biografia eta medikoat esan dutu behitu, eski ez dakiz eindeken kasu honetan, eta badaz patologia batzuk, ez, ja ez nabile hilekoakin lotzen, edo ideia bari geraketan dienak eurakpe, azkenean askotan ez, dalako probau eta probai error esango litzakena, baina kasu honetan egonda, nik uste klabea hundixe dala, ez dakit. Zaminauen, hasieran esan duen moduan, kausak ez diela ezagunak, baina hori ez die ezagutzen hilekuan aurreko sindromean arrazoi zehatzak, eta ondorioz, hilekoan aurreko nahazmendu disforikoanak ez die ezauketan. Aldata be, oindala gutxiko evidentzia zientifiko batzun arabera, ondorioztatzen da, behintzat trastorno disforikoa dala ziklo menstrualeko aldaketa hormonal normalen aurrian, gorputzan erreakzio anormal bat. Aldaketa hormonal horreik eragin leike serotonina bajatzia, eta ondorioz aldaketa fisiko, jokabidezkoak, psikologiko horrek, areagotu leizke, eta ez da baliabiderik ez litzak egongo ondo prozesatzeko moduan, edo, olako apurat. Hormona sexualen desorekia be, progesteron eta estrogenuen aldaketa hori lehen duena, hori bertan dauela ondorioztatzen da. Eta gero, badauza, egisa da, kausak ez badauz be, arrisku faktore batzuk bai dauzela jasota.
trastorno bihurketako, Eta alde batetik da, baldin bagare pertsonak pairatu izen duena, antsiedade edo depresio esan da, nahasmendu handixak, horrek predisponidu aldozku hau eukitxera, alkohola edo beste droga batzun abusua, tiroideko nahasmenduak eukitxiak, gertaera traumatikoak bizi izana, esan moguan, azken baten nahasmendu psikiatrikoa da nenean, azkenean gure buruak, da ukona hor zera eraginak. Eta batez be, aurrekari familiarrak eta pertsona, ez baldin badauz, baldin genetikua esan duen moduan zozerri zen bada, hori, jasota dau izen leikela, baina lata ikerketa gehiago biherdi benetan ziurtatzeko dala gauza genetikua, beste barik, tan amoguan, ikertu inbida gehiago. Idoia Xarma, ikertu ez dakit, baina behintzat ezagutzera ematen jarraitzen ditu, hainbat errealitate da goera zuri esker, beraz, behon dizula, eta eskerrik asko. Horrengaten politxaua. Baina hori polita da. Bai, baina bueno, batutan emoten da bez, natorrela bana eskatzen, eta mundua baltz-baltza. Ez broma. Eskerrik asko, Idoia. Venga, egun nauki. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aipatu dugu gaur kafeina dosi extra beharko genuela Tolosan, eta Idoiarekin egon da gero, pixka bat aztoratuta gaude, oiana eta biok, hemen hausen hartzen, hilekoaren inguruan, eta guk kaferik ez dugu hartzen, baino kafe hutsa hartzeko pres gaude. Hori da. Arrastaka, rakasta, irinak sobran ta falta duzuen mamia. Liberatu egin dituzte zure zaldia. Leuze ez dute baino zegoexo hartu dute libertadia. Leuze ez dut baino ez dira zu berriz giltakin itxiko batia. Jonander Urresti Ugalde, Bermeo, aktore eta sortzailea. Txikitatik izan du amets izatea. Eta amets horren bila akaso, Donostian filosofia ikasten ari zela, Euskal Herriko Unibertsitateko antzerki talde batean hasi zen. Ondoren, Bilbon ireki berri zen dantzerti eskolara joatea erabaki zuen. Berak dioen bezala, ez omen zitzaion interpretazioaren arrari ez jarraitzeko aitzakiari geratzen. Dantzertin 4 urte saritu zen ikasten. Bere gradu amaierako lana saritu zuten. Ondoren sortutako Tribiz baserri galdua lanaren hastapena izan zelarik. Eskolako praktikak arte drama taldearekin egin zituen 2 urtez Ander Lipusen zuzendaritzapean. Eta bertan ikasten jarraitzeaz gain, bere formakuntzan sakontzen jarraitu du hainbat irakaslerekin. Vicente Fuentes, Andres Corchero, Chisato Ono, Andrea Jimenez eta beste hainbatekin. Bere ibilbide profesionalean ere, hainbat talderekin aritu da lanean. Orman Foster taldearen Antigone lanean ikusi ahal izan genuen. Kea Theaterrekin, Faces lanean, edota Otsailaren 2 estreinatu berri den La Sed del Minotauron ikusi dugu. Horrez gain, bere bakarlan lan batzuk ere ikusi ahal izan ditugu. Baratzako eskratxe gauean, Desoreka pieza aurkeztu zuen. Aurretik aipaturiko Tribiz baserri galdue lanean ere herriz herri ibili zen, eta telebistan adibidez, Iesaldia telesailan ikusi dugu. Eguzkia
orain gutxi, Eukaliptus lana estreinatu berri du. 2022ko Durangoko azokako sormen beka lortu zuena, eta 2023 amaieran estreinatu duena. Bertan, umorea, dantza eta antzerkiaren bidez, lan harreman toksiko bat erakutsiko digute. Horretarako ikerketa sakona egin dutelarik. Gaiak mami asko du, eta beraz honi buruz, berak azalduko dizkigu xehetasun eta gainerakoak. Izan ere, pantailaren bestaldean dugu gurekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jonander Urresti Ugalde. Egunon, hemen lehenengo galdera normalean gure lankide Inigok egiten du, baina esan bezala txaranga baten atzetik dabil saltoka eta nik egin beharko dut. Beraz, galdera honakoa da, Jonander. Zu kafezalea zara, bai ala ez? Ezin dut hartu. Kafe asko atera ditut, tabernatan bihar asko inok, eta gustatzen da, eta taberna baten kariñuaz egin alzun gauze gitxitaniku da. Ez, azkain zerbezi, ez dakiz zer, horreko hori, bai, kafi badako, no, kariñu emoteko aukerie. Bai, kristonan ziadi emoten doz. De hecho, indala urte bete, Kolombiara jo nintzen, eta ingen du nolako dastaketa batango kafe kolombiano oso bategaz. Eta, kuriosidadez hartu inauen, eta honintzen biegun, kristo, fatal, imitzen nahi, fatal. Bueno, hemen txeraude, taldekoa, izan daiteke. Ofizialki hau da 3 erregen maila, ze hemen ez dugu kaferik hartzen, beraz gure taldekoa da. Jonander, zoragarri, oso ondo. Si se muere este que canta. En los velorios se advierte. Bueno, Jonander, basiko naiz ni nire galderekin. Aipatu dut txikitan, ez dakit zure ametsa otezan, baina noizbait entzun dizut Bermeoko antzokiak ez baduela presentzia bat, eta igual gogori noizbait bertan antzesteko ere izan zenuela. Baina ez dakit lehen harremana klasekin unibertsitatean bertan izan otezan, edo txikitan ere gogoratzen duzu nola antzerkiarekin harremana, edo antzesten aritzea edo. Bai, betiokin jot bulkada hori, uste dut, inoiz ez dut identifike, edo txat igual izen eta bizenek imini, bai, egize da, adibidez gure etxien, okiten gendun espillo erraldoi bat. Eta nire naizik eta nik injusor koreografizek, Monika Naranjo, ez dakiz erbakin hor, beti danik. Gero eskolanik, kristau eskola baten ikasi nauen, eta egoten bazan Gabonetako ikuskizun bet, eta Belen bat, ni Ama Virgina nintzen. Beti, zan, holan, bai. Eta gero bai egize da, guzti hau, gerora hasi nahi apurbet aritzen. Ez dutele sokin orain dala gutxira arte, aukeri edo momentue pentsateko, aktorien nahi, apurbet etorri indazten gauze bat, alez, oin hasi nahi apurbet, ikusten nonaldi zen egon astapen horrek ez da. Eta adibidez bai egoten zen, Justi Larrinaga, Bermioko aktoresa bastante ezagun bet, horrek eskolan emoten zauzen antzerki klasiek txikitzen. Eta, ginen oso txikila bai. Gero egize da, adibidez, gure eskolan hainbet ikuskizun egoten zeinen, eta bainatzut, 16 urtegaz, nintzen takoi zuri batzutan imini, da Tina Turnerren oso fana nintzen. Eta, beti egon da bolkada hori, eta txikitzetik gure generazioak beti entzuten gendun, Lluvia de Estrellas eratzun bizu. Lluvia de Estrellas zan momentuko... Bai. Eta beti entzun dut hori. Bai, gero egize da, etxien oso famili normal eta langile klaseko izen da, eta orduen, ez tozti inoiz debekatu ezer, bai egize da, esan aukera bat ez. Oso raro esan pentsatie aktori esatia aukera bat ala. Edo ze bide aldan egin, edo ikasi aldala honen ingurun, ez da. Eta herri modu beho bai, Bermion ez dau oso lagundute artistie egiz esan. Orain apurtxu bet urten dutela, da ikuste dutela bidez azbeitzin, edo Tolosan bertan, ez da, asko zerrezago edala, bertako pertsona bat artisti esati, dantzerkiri dediketi ez, referente batzu dakoz, adibidez Bermion ez dau laguntze hori. Eta hori, bai, da gero zuk esan zu moduen, Maita Agirregaz hasi nintzen filosofia ikasten nagoela, eta hortik, dantzertire, apurbet neskalagunek esan doztelakon apunte,
Hartu nintzen, eta akordaten nahi momentu baten egon nintzela bigarren edo hirugarren mailan kotxien etxera bueltaten, da nire bururi esan nintzen. Hostias, igual aktoriei, nahi. No? Como, bai, izan zen, apurret. Orduan, ez dakot epika hori. Txikitzetik usen dut izen, ez dakit zerra txikitzetik okin dutela bultzadie eta hori, abestiek, dantzan itzie edo estinatu gizen jartzi bat, beti zen da placer bat nirentzako, bai ez tokin olako sueño amerikano hori. Baina, bueno, dantzertiko esperientziak imaginatzen dut pixkatez, bideratu zintuela horra, eta aipatu dut amaierako, gradu amaierako lan horrekin, saria jaso zenuela, eta hori izan zela pixkat tribiz, baserri galdua lanaren, hasiera edo. Konta iguzu pixka bat uste dut, lan pertsonala dela, okerrezpanago zure parean zegoen baserria, familiako baserri hori, Bizkaiako zaharrenetakoa ere omen da. Konta iguzu pixka bat nola hasi zen edo nola hasi zinen lan hau sortzen edo? Bai, goi mailako eskolan emide gradu amaierako lana. Eta hor alda izen teoriko praktikoe hau da teoria bat praktikan jartziena, edo zuzenien performatibo. Eta nik argi neukon, nire perfile, beti izan da purbet, sortzaile perfile, eta argi neukon gure nahuela egin, irudizek, hori performatibo, ez da. Bai, egizetan niazi nintzen lelau, beste lagun batega zogin nauen beti proiektu bat buruen, zala Ameriketan Euskaldun abizenak zelako influentziz izak. De hecho, gure helburu bat zen Euskaldun abizenak deukon kalietatik zeharkatuti Amerika guztiz, ez da gure kolonialismoen inguruen pentsateko. Bueno, hasi nintzen horreri buruz aztertzen, eta segituen hasi nintzen, nire abizenak aztertzen. Claro, eta hor, topa nintzen nire baserrizegaz, trauma histeriko bat izen dela gure etzien. Ez da gure familiko baserrizarra, euskaragolako abizen handidun jentie, mila bederatziron nien sartu ziren nire bizatzitze sartu zen bizitzen alokairuen, gerora erosin zen, eta bada baserri oso zar bat, mila berrenda pikuen agertzen dena papelatan, eta batez be kontaten hauen zelan nire familizek hartu dauenetik, zelan joan dan galtzen. Da ez horren beste, patrimonio material iribegire edo romantizismo bat iribegire baserrizena, sino gehiago zelan aldatu izendan, ez da? Kulturie zelan duen hori txitzen zelan, da horretarako erabiltzen dauzen nire oroitzapenak eta nire ikasketak gauza asko fikzionata, beste batzuk ez, eta kontaten dauzen Bermioko momentu historiko batzuk, adibidez Bermion 83ko urzolak oso gogorrak izan ziren, nire familizen berezikin nire aitonak aldu zauzen hor bere behidanak, eta etziebe jeusin zan, oso lan zan, niretzako zan gehiago, ondare inmaterialari kasu eitzeko aldarri bet, edo, zelan, azkanin esaten hauen, ez da, esaldi batzek, tranquilegon, atzitzek esaten zan dagoela, tranquilegon, arrizek beti egongo dizor, ez horren beste, arrizeri begire edo strukturire begire, sino gehiago gure oroitzapena, gure zelan harremantzen garen baserrizegaz, eta hori da, jabon bidun horiz, no? Azkanin patrimonio materiala, bere inguru inmaterialarik ez da ezer, da museorako gauze bat, da plaka bat jartzen datu fetitxismo utxe. Pentsatzen dut, aipatzen ari zinen bezala ez, lan hau egiteko asko barneratu zara bai zure familian, bai herriko historian, eta ez dakit baden zerbait zuri gustatzen zaizuna, ze orain estrenatu berri duzuen eukaliptusen ere uste dut ikerketa lan handiago ondela, ez dakit zuk hori beharrezko ikusten duzu lanak sortzerako garaian, garrantzitsua da hori guztia ikertzea eta benetan barruraino sartzea. Niretzako oso garrantzitsue da, nire lan eitzeko formi gaitzik, argi okitzie nondik hitz egin. Eta horretarako asko jakin bidie gaizen inguruen. Ezin esan autu betolan, ala ligera hartzen dana, ez da? Bai, kompromisue, uste dut artiste modun kompromisue hartun bidolakon kontaten duen horregaz. Eta artiste moduen alduokin
pekatu asko gauza morbosuri heltzen eta ez benetako gaizeri, ez da. Orduan, bai, bebai da lan eitzeko modu praktikoa da. Adibidez, guk oso prozesu lan eitzen du. Denbora guztien ikertzen gauzen momentuen, ikertzen gauzen hori material modun erabiltzen du. Ez du ikerketa guztiegaz esaten, bale, hau dokonta. Ez, material hori gu ez jartzen da, ez denatoki zen gu ez ikusten zer deitzen dauen guretzako atentzino, ez da? Eta baten astapenak okitzen da, gero azten gara hori antolatzen, eta gero ja, orduan bai, koherentzi betemon, personaji sortu, ez dakiz zer, bai guretzako prebiue izen daiteken prozesu guzti hori, sortze prozesun parte da bardin. Bai. Sartuko gara pixka bat eukaliptus lan hontan, aipatu dugun lan hontan, 2022ko Durangoko azokako sormen beka jaso zenuten, 23an hortxe izan zenuten aurre estreinaldi moduko bat, dagoeneko ja eskaini dituzue emanaldi gehiago, eukaliptus. Nola abiatu zen, ez? Umorea dauka, dantza, gero hitz egingo dugu bertan lan egin duzuen pertsonetaz, aipatu ditzakezu zuk ere, nola abiatu zineten lan honekin? Lan harreman toksiko bati buruz ere hitz egiten omen duzue, konta iguzu pixka bat, astapena edo. Bai, ni hasi nintzen, egiz gu bizkaitarrak izen da, eta bermiotarrak, eta nire lankidie Beñat Jatabeku da, eta Matzalen zuzendaritza lana egon dara hitzen Gorlizeku da, eta Bizkaiko kosta guztize eukaliptu da. Batez beda, epelau edalakon Gipuzkoa baino. Fiketen bagaran, Bizkaia kostara zabaldute dau, eta Gipuzkoa dau, apurbet itxi jau, ez da? Eta, hor, ikerketan deskurri duten gauze bat da, eta orain ja, gauze galdatuten atzegidez, ze pinue galtzen hasi delez ingerra gehizotasun horregaitzik, ja, Gipuzkoan be, gerota eukaliptu gehiago dau. Da niri deitzu dozten gauze atzentzinue, edo niri apurbet motibe doztena, azikera baten izen zen, ulertzie gauza baten errikapenak edo bardinazko egotiek ahultasune dala, hau da, dibertsitate eza ahultasun betala. Eta horrek, sozelan, atentzino asko edo oso metaforikue, oso potentin jazten, poetikoki pentsatiek gu edo zer gauze gerota berdin hauke izan, gerota ahula hauek alala, ez da, eta, uste dut, gizartin badakula, gerota hau, gerota zailtasun hau, gerota areagotu hau dauela, ez da? Gerota diskurtso hegemoniko hau eta hau, zemoten dau, gauze bat ala ona ez, Euskal Herrizen bereziki, uste dut, dibertzia digaz, dibertsitatie eta ideiaz berdinek leko baten konbibiti asko kostatzen dazkule. Eta, guz ikasten, bai, eta orduan hori izen zen niretzako potentina. Gero egize da, hori geratu dela apurbet, modu abstrakto baten, eta badauela, bai eski sartu ginen eukaliptuen ikertzen aful, eta koranturatu ginen kriston temazo basala, eta batez be oso argi hitz egiten dauela, guk dakun harremana inguruegaz, lanagaz, kapitalagaz, dirue sortzigaz, dananganetik, eta kontrolatu ginen, kriston metafora potente basala eukaliptu eta hitz egitie. Zederra asko gustatu zait dibertsitate eza, ez, ahultasuna den ideia hori titularra izan daiteke. Ez dakit zuk baduzun performance aipatu duzu lehen, txikitan ere dantzan eta aritzen zinela, Beñat oholtza zurekin konpartitzen ari den Beñat Urrutiare dantzaria da. Ez dakit hor uztarketa hori dantzarena beti izan duzu argi, gustoko duzu antzerkia eta dantza nahastea edo garrantzitsua da zuretzat, kasu honetan gorputza ere hortxe oso presente egotea? Bai, eta niretzako oso gatza izaten dago, espliketie bi hitzetan, askotan, derrigortute gauz holan funtzionatie. Bai, ez da horren beste dantza eta zubertzen duen gauza koreografiko hori,
eta antzerkisekaz ulertzen duen testue eta errealismo hori, ez da. Gehiago da, dantzatik hartzie abstraktu edan hori, ambiguo dan hori, zozelan be, publikuek ikusliek laneitzeko. Oso modu ambiguo baten, aldalakon jenti ez hartun, eta hor sartzen da dantzie, antzerkize hori apurbet lurrera ekartzeko. Hau da, holan, gure sormen prozesue holan da. Adibidez, etortzen da eskula, idea bat, adibidez, ez konkretu izateko, langile exotikoa. Ikusi gendun, eukaliptu bera langile exotiko bazala guretzako. Azkanin kanbotik ekarri du, ona, esplotateko, eta gure lurrek ustiateko, eta guk berataz errentagarretasun bete atateko. Orduen, irudi hori, pentsa gendun, potential dala esan bebai, ni nahiela apurbet antzerkiko jefie, ni izatea apurbet lurjabie, eta ekartie peinat, niretzako langileen. Kanpotik kontratu duten pertsona bat, lan eitzeko. Eta orduen, lehenengo kostenie, antzerkiz ikusten dagoena konturatuko dala, coaching bet, ni bainateri irakasten zelan izen exotikoago, zelan esan errentagarrizago. Eta hor, da, 7 minutuko nina bilorra purot coaching bete itzen, ez ambiguago, ez exotikoago, ez ilunago, ez botere gehiago, ez zelan guzen gitxik-gitxike beran gorputzen ambiguedade horin eta dantzatik gertu hau dagoen gorputz horretan itxegaz konkretaten segabizen itzen. Da guretzako hori da interesgarri lanien egotie, gorputzen ambiguotasune publikue lanien egoteko bai ulertzen eta berak ez emoteko guk itxeaz informazio guztize, bai itxe da hor denbora guztizen irizgarritasune bermatuten. Hau da, publikue ez galtzen, hori behin importantia da. Begira, ze interesgarria uztarketa hori. Goiuri daukagu galdera bat, ze aurreko gonbidatuak galderatxo bat utzi du zuretzat, gero nik eskatuko izut urrengorako, baina hori ja aparte egingo dugu, eta mentxe dago Garazi Etxaburu dantzariaren galdera. Segundu bat, hemen dauzkagu teknikoki gauza pila bat dauzkagu hemen, eta galdera galdu egiten ditugu, baina uste dut hau dela. Kaixo, Jonander, hemen Garazi. Zer izan da eukaliptus pieza sortze prozesuaren gauzarik errezena eta gatxena. Bale, venga, hortxe galdera, agur! Errezena zango nagoen konbibentzi izen dara. Oso talde majo bat topa gara elkarragaz, oso ondo ulertu gara, jakin ju elkar zaintzen denbori emoten gauzeri, ez estresaten, ikusten zunin be, hasi de dati gerturatuten da hori gauze falta diez, denbori emontzago alkarreri oso konbibentzi errazazan da, eta igual da, prozesuen gizien eskertu dutena, eta zelako errestasunegaz injogun lan, eta zelako generosidadie egondan taldien bestikiko eta proiektuekiko. Uste dut hori emondala parte izin garan danok sinesten gendurako hau kontan birela. Ez dakigu zer exactamente, hemen dagoen gai hau plazan jartzeko gai duin beta da. Eta zaiena izango zen nik uste topati ezer konta. Konkretatie, hori, nondi konta, ze jarrera hartu, eta ze forma emon gure posizin hori, ez da? Adibidez, finalera hiltzen zaren, ez da dainozu, ze kontako. Lurjabiek gazitzen dauela, txarto dauela, edo lurjabiek ez da ikasten momentu baten bez. Ze autuk lortzen da bie publikuen eragin potentiena hausnarketarako. Hori horregon gara denbora asko erabakiz ekartzen.
Ba, begira, horren arira, ea azken bigalderak egiteko aukera dudan. Gustatuko litzak jakitea, aipatu duzu publikoa, ez, hausnartzera eraman, ea zer iritsi zaion publikoari, orain arte ze jaso duzuen publikoaren gandik, eta gero uste dut, eszenaratzean oso garrantzitsuak izan direla kasu honetan ere argiak, eta zuek jolasten duzuela argien posizio ezberdinekin, seguraski leku ezberdinak irudikatzeko, edo orduan nola izan den alde batetik argiaren lanketa hori, eta gero publikoak orain arte zer jaso duen edo zer esan dizuen. Vale. Argik izena, bai izen da bastante klabie, ze udalbiltzako diru laguntzigaz oso leku txikizetan egongo gara, edo aretuek ez dizen lekutan. Orduan, tiretzako azikeratik hartu nagoen autu radikal bat izan zen, argiztapena eta tretxue bat izen bidela, eta nire neskalagunen furgonetan sartu bidela. Importante da. Orduen, ondoin gendun gauze bat da azikeratik okin gendun. Osa, izan zen, erabaki radikal bat eta azikeratik hartun. Eta hori gehi beste hainbete objektu guzan gendu zen sartun, eta derrepente horrek hartun zen dagoen protagonismoa, eta beste danak indu zen erretire, eta horrek geratu ziren. Eta euretako egin formigaz, derrepente, ikusko zuie diez, alde batetik diz argiztapena, beste alde batetik bihurtzen diz baso, beste batzuk bihurtzen diz zientifikuntzako probeta batelez, gero zu hartzen da bie, gero, denbora guztizen resignifiketen dan, eta eurek lagunduten duz historize kontaten. Kriston presentzizia dako egin objektu bat zutiaz. Eta publikuek hartun dauenan arabera, egiz esan kriston, gero egiz da, gerturatzen dizenak beti datozela gauzeonak esaten. Inor ez dator esaten, que desastre, no? Horrek urtengo diez, da jungo diziogen etzera. Bai, oso feedback honat jaso dugu, jenti oso eskertute gai hau plazalatitaz, da uste dut, torro dela publiko asko antzerkire ez dan azuten normalien, eta hori oso garrantzitzu da. Antzerkizek oso bakas flakazen dau, oso publiko gitzi da bile etorten, eta orduen lortzie beste gai batzukaz jentiek, zilegi ikustia antzerkiz egitzie gauzetaz berbaitzeko, uste dut oso garrantzitsu dela. Eta hori, feedback oso oso eskertute, eta asko eskertuten da gela zelan gerturatu garan, lehen komentadun performa, dantza mundu horretatik gai honetara, eta bai, oso eskertute, ze posture hartu gendun, eta humori hori guretzako klabi esan, ze, klaro, gai honetan pilo bat dago aztertute, hori guztaiken aztezati bai, ze pilo bat ikerlari dakus Euskal Herrizen, pilo bat talde dauzi, herri guztitzetan dago ekologiste talde bat, pilo bat dato dago, gudaguna ezakin honen inguruen, ez dako aitzakirik. Aldain nini honetan errez, da guk horretan super eskertute hon gara, ze hainbet ikerketa onda egitxerren inguruen. Baie, gauzi izan zelan egin horregaz antzerki be, zelan iritsi beste publiku batzutara gai honegaz. Eta zelan egin ez PowerPoint bat ordu betekue antzerki zen. Eta orduen humor izan guretzako klabe handizena, absurdo hori, gure paisaje guztizek destroza eta monokultibu sartzinen absurdo horretatik satira moduen eitzen du, eta hori izan da guretzako uste dut publikoa zemondun klaberik handizena. Gentik egoti barreka, da momentu baten, esati, ostras, hori ni nahi. Momentu bat ikusten zurien absurdo hori, bai konturatuten zara, zube parte zara da. Eskerrik asko Jon Ander, 12 gainean ditugu eta agur esan behar dugu azkar batean, baina bigarren kafe bat hartuko dugu zurekin zalantzari gabe. Kafea ez, beste zerbait. Bigarren kafe bat. Deskafeinatu bat, eskerrik asko Jon Ander, eskerrik asko entzulea, astelehenera arte. Keep calm and bigarren kafea.